My name is Daniel Riazat and I'm from Sweden. Eta Suediatik nator. Suediako ezkerreko partiduaren ordezkaria naiz eta parlamentuan ere nago. Iranetik nago, Teheranen jaio nintzen eta Suedara iritsi nintzen errefuxiatu gisa orain dela 16 urte. Suediako ezkerreko partiduaren bozera maila naiz, hezkuntzari dagokionez, eta zergaitik, niretzat hezkuntza politikak garrantzitsuak direlako, azken batean berdintasunen oinarri direlako, eta hortaz zaindu behar dugun zerbait delako, eta gainera gure helburuetako bat aur guztientzat hezkuntza berdintasunen oinarritutako hezkuntza bat bermatzea delako. Suediako sistemari dagokionez, erronkak eta baita gure alde honenak azaldu nahi ditut. Normalean gurean eztabaidak ditugu, batez ere kontrako partiduekin, baina ez naiz bakarrik gauza okerretaz mintzatuko. Izan ere, elkarren artean ikasi nahi badugu bi gauzak, onak eta txarrak azpimarratu behar ditugu. Gauza txarrekin hasiko naiz, edo historio txarrarekin, eta ondoren alderdi positibo bat ekarriko dizuet. Gauza okerrenetariko bat, gurean, Suedian, 80. hamarkada hasieran hasi zen, 81an, eta reforma batekin hasi zen. Zer gertatu zen, eskola pribatuak legal bilakatu ziren. Horren ostean, ikasle bakoitzak hautatu alzuen. Joan alko ziren pribatu edo eta publiko batera, eta edo zein tokitako eskolara. Bestalde, finantziak eta lokala bilakatu zen. Orduan, herri batean edo bestean egon jasotzen dugun finantzaketa ezberdina da herriaren arabera. Baina hemen ezen amaitu, bestelako aldaketak egon zian. Salario edota soldata individualak sortu zien irakasleentzan. Eta okerrena ze izan zen, sindikatuek alde egin zutela, honen alde. Hortaz, egia da ez dugula hezkuntza sistema katastrofiko bat, edota emaitza katastrofikorik, baina gure sistemak arrakalak sortzen ditu aberats familien eta familia sarrera gutxiago dituzten familien artean. Erreforma hauek, nik topatu nituen 2000 urtean, ni heldu nintzenean, eta oraindik ez ziren horren errealak edo ikusgarriak. Baina orain, nabari dira, eta ondorioak eta bestelakoak agerikoak dira. Oso arraroa da, mediko baten semea ikustea, bestelako fabrika bateko alabarekin batera eskolan. Eta orduan hezkuntzaren helburu bat ez da betetzen ari, ez da sortzen hezkuntza berdin bat denontzat. Guk gizartea hezkuntzaren arabera aldatu nahi baldin badugu, guk uste dugulako hezkuntza oinarri dela, gure ustez denok behar dugu jaso hezkuntza berdin bat. Hau da, ezin dute sortu araudi batzuk benetan gizartarentzat onuragarriak direna. Gu horregatik gaude kontra eraldaketa eta azkene araudi hauen kontra. Baina aldiz eskumako alderrietatik bai, bozkatu egin zen dekretu berri hauekiko. Eta ni lanean nago hain zuzen errealitatearen kontra. 80% baino gehiago Suediarren artean eraldaketa honen kontra dago.
baina nire ustez arazo ere Europa mailan ematen ari da. Geroz eta gehiago Europa mailatik privatizazioa bultzatzen ari dela, baita herrialdeko gobernuekiko ere. Hau da, gatazka nazionala da. Adibidez, Ingelaterrara noanean, edota Londresera, bertan egon nintzen hezkuntza ministerioetan, edota bestelako politikariak, bertan, Suediako sistemari buruz oso ondo mintzatzen dira. Esaten digute, tira, guk ere hemen privatizazio sistema dugu. Baina gurean gertatzen ari den privatizazioan etekin gehiena atara daiteke. Hau da, bai finantziazio esparrutik, zein tasetiko. Hau da, maila munizipalean erabaki daiteke zergak nora doazen edo finantziazioak nora doazen. Hau da, eskola pribatuek ere badute eskola publikoen aukera berdinak finantziazioari dagokionez. Egia da, eskola pribatuetan badituztela soldata gutxiago eta txikiagoak ikasleentzat, elikagaiak eta elikadura okerragoa da, ez dira eskola publikoetan bezalako liburutegiak berta, baina honen bidez etekina ateratzen dute. Hau da, eskola pribatuak etekina ateratzen dute bestelako zerbitzuak okertuz, eta diru hori, diru suediar hori, kanpoko herrialdetara eramaten dute. Eta ez da, eta tasa horiek ordaintzen ez direnez, ez dira berriro Suediako sistemara bueltatzen. Berriz ere, sindikatuak ez zeuden honen kontra, orain egoera aldatzen ari da. Beraz, guk errealitate hau ikusgarri egin nahi dugu. Ez dezazuen uste bide hau onuragarria denak, eta ez dezazuen bultzatu horrelako eredurik. Adibidez, Txilen dagoeneko bozkatu dute sistema zaharrera bueltatzea. Hau da, orduan orain bakarrik gaude Suedian gure antzeko sistema batekin. Beste gai bat soldatak dira. Hau da, soldatak individualak bilakatzen dituzunean, ez duzu bakarrik egiten langileak bata bestearen kontra jartzeko. Hezkuntza berdin bat duzunean eta tasak berdinak direnean, zergaitik ari zara benetan soldatak ezberdintzen? Orduan gatazka bat sortu nahi duzu hezkuntza komunitatean. Ikusten ari gara nola irakasleak ez dauden elkarlan bat sustatzen, eta batzuk haien situazioarekin pozik daudenean ez dute solidaridade bat edo elkartasun bat adierazten beste kide irakasleekiko. Eta adierazgarriena da nola sindikatuek egoera hau babestu izan duten. Orain gauza honetaz mintzatuko naiz. Ikusi zaitu eta gonezko negarrez hasi zariela, entzun duzuenean Suedian ere privatizazioa ematen ari dela, beraz gai aldatuko dut. Errefuxiatuetaz itzen gaut orain, batez ere gure ikasgeletan dauden errefuxiatuei buruz, Europako beste herrialdekin alderatuta, Suediak errefuxiatu asko hartu ditu, baina guk ere lege okerrak ditugu, diskriminazioa sustatzen dutelako, ez dugulako usten ikasle imigranteak euren artean batzea, mugak gogortu egiten ditugulako. Nire ustez
hau beharko litzateke hitz egin beharreko lehengo gai bat, ezta. Nola gure gobernutik armak saltzen diren ekialdeko gobernuetara. Aldi berean Amerikarra jartzen ditugunean responsable dota oker arduradun bakar gisa, baina ez gurean ere hori da egoera. Niri gustatuko litzaidake Iranen egotea, baina ezin dut. Nire gurasuek gatazka politikoan arazoak zituztelako. Ez dut uste Mediterranean dauden personak bertan daudela divertigarria delako, baizik eta behar dutelako. Eta nire ustez hau izan beharko litzateke mai gainean jarri beharko gai bat. Hezkuntzarekin ere konektatuta dagoelako. Holandan aipatu izan dugu zerbait migrazioaren edota errefuxiatuaren gaiarekiko. Nire ustez integrazioa eta integrazio, segregrazio baloreak gatazkatsuak dira, erabiltzen ditugunean. Zer da integrazioa? Integrazioa da norma bat dugula eta bestek moldatu egin behar dutela norma horretara. Hau da, homosexuala izan da edo eta emakumea izanik edo edo imigrantea izan da, jakiten badugu norma gizon zuriarena dela gure gizartean, behintzat gurean Suedian Holandan, heterosexuala, gizona eta zurseksuala, eta gizonezko eta zuria. Beraz, gurera moldatu behar dira. Gure ustez ordea eskerretik hau aldatu beharko litzateke. Benetan sistemak berdintzaleak nahi baditugu, koexistentzia behar dugu, inklusioa behar dugu. Da, eta hori da nik ekarri nahi dituan hitza, koexistentzia eta inklusioa. Niz nintzen Suediara joan, Suediara bilakatzeko. Nik alde ginuen nire herrialdetik ni izateko aukera garatu nahi nuelako. Hau da, Suedian gauza onak eta txarrak ditugu, zenbat minutu geratzen zaizkit, ondo, bale. Suedian bai ditugu erreforma onak eta txarrak, noski. Batez ere errefuxiatuei dagokionez eta eskolan ditugun errefuxiatuei dagokionez, baina bi gauza on edota hiru behar bada berri bat atzo bozkatu genuelako da ama hizkuntzak ez direla gutxietziak. Ama hizkuntzak baliabide eta garrantzitsu gisa ikusiak dira, baita suediarrentzat ere. Eta hori oso argi egon da azken 10-15 urteetan. Hau da, oso garrantzitsua dela errefuxiatuentzat hauen ama hizkuntza jakitea. Jakitea nola idatzi, nola irakurri haien ama hizkuntzan. Eta horrela, gure edo Suediako hizkuntza ikasteko aukera gehiago izango dituzte. Suediara dutosen ikasle guztiek eskubidea dute haien ama hizkuntza ikasteko. Suediera ikasteaz gain, claro. Hori mai gainean dago eta hori errealitate bada ikasi beharrekoa, baina haien ama hizkuntzak ere garrantzitsua da. Horretaz gain, orain dela urte batzuk, gure partidutik eta beste batzuekin batera, idea bat plazaratu genuen. Esan genuen, zergaitik ezin dute heldu berriak diren ikasle hauek matematika haien hizkuntzan ikasi. Zergaitik ikasi behar duten suedieraz eta denbora galdu. Gurean adibidez rasismoagatik irakasle asko kanpotarrak zirelako ez zuten lan hartu, baina orain egoera aldakorra dela, errefuxiatuak dituela, zergaitik ez diogu lana emoten langabetua dauden irakasle etorkin hauei. Eta hortaz nire aita irakasle bilakatu zen. Afganistaneko umeei nire aitak matematika eta fisika irakasten die haien hizkuntzan. Eta bien bitartean ikasleuek suediera ere ikasten dute. Eta beraz, bi gauza ikasten duten momentu berdinean. Eta hau arrakastatsua izaten ari da. Hortaz gain, beste, atzo boskatu genduen, etorkin berria,
bazara, eta immigrazioko zailak hiri batetik bestera mugitu nahi baldin bazaitu, eta 19 urte baldin baituzu, jarraitu dezakezu hezkuntza maila berdinean, hau da, eskola sistema baten bazaude eta maila baten herri baten aldatzerakoan egoera mantentzen saiatzen dira eta zure maila mantentzen saiatzen dira. Bestela, 16 urtekin aste masaleku baten eta 18 urtekin bidaltzen bazaitu beste leku batera, zer gertatzen da, politika ezberdinak daudela leku batetik bestera, eta orduan ukatu aldizute hezkuntzarekin jarraitzea. Gure azken erabakiarengatik hori aldatu egingo da. Bestalde, elikadura doakoa da, hau da, jantokiak doakoak dira gurean, eta aurreskoletan, aurreskola sistema gurean, edo, bueno, gurean ere aldatu da izena, orain bestelako terminoak gehitu diogu, irakaskuntza ere aurreskolan ematen bada, ez da bakarrik zaintza. Lehen terminoak aldakorrak dira hemen. Haurtzaindegitik aurreskolara pasatu da. Hau da, ez da bakarrik zaintza, baino jasotzen dute formakuntza, irakaskuntza eta zaintza ustartu egiten da matematika edota zuedira edota bestelako kompetentziekin. Nire ustez, hau erreforma oso garrantzitsua izan zen, denok dakigun bezala, emakumeek erresponsabilitate handia dutelako ikasleen zaintzan eta hezkuntzan. Eta zer gertatzen da? Ba, bueno, gurean ere gizonek dute botere ekonomikoa, botere politikoa, eta araudia eduki aurretik ikusi algenuen nola emakumeek ezin zuten postu batzuk hartu, adibidez, Europako parlamentariak ezin ziren izan. Baina orain, aurreskolak doakoak izanik, bai, aita zein ama izan da, aukera dago lanpostu bat izateko, hezkuntza doako eta estatuak bermatzen duelako. Gurean ikusten dugu, emakumeak geroz eta leku gehiago hartzen dutela gizartean, eta gainera toki garrantzitsuak, eta gu oso arro gaude hortaz. Esan dezaket beraz, ez, bueno, pixkatxoa laburtuz nire ideak, ez eraman eskolak pribatasunaren bidetik, ez utzi erakunde pribatuak edo eta enpresa pribatuak zuen hezkuntza sistema hartzen, eta azken batean honek zer egiten duelako, ba, kalitatea jeistea, etekinak irabasteko. Bestalde, errefuxiatuak ez ikusi zailtasun edo gatazka bezala, ikusi ezazue aberastasun gisa. Azken batean, haiek azkenean askotan ez da ikusten, etorkinak aberastasuna ekartzen dutela, eta ikusten dugu benetan gure estatuko buruek ikusiko baluke aberastasun hori egoerak onera egingo lukeela, ba gurean gertatu den bezala, zer litzake Suedia etorkinik gabe. Otorduei dagokionez, ez dugu arrakala egin nahi aberats eta pobreen artean. Noski guke sistema ekonomiko ere aldatu nahi dugu, baina orain hezkuntza ari garela ere arrakala hauek apurtzen saiatu gara. Ezin dugu umeak gosea pasatzea utzi. Behintzat ez eskola orduei dagokionez, eta gainera etxera bueltatu eta egoera latzak izan alkoholismoa jasaten duten gurasoekin eta bestelakoak. Bestela, zer gertatuko da? Trump gehiago izango ditugu, Le Pen gehiago izango ditugu, egoera honi buelta ematen ez badiogu.